kolore horiarekin zoratzen, egizu zuk ere liderarena, egizu apustua horiarengatik. Nizu zaitut gaueko gintzan, beti zure garriak nago. Ni bezala, zuk ere ingurumenaren mailotoria irabazien. Nizu zaitut gaueko gintzan. Ikusten ez da bat ere kostatzen zure apurtxoa egitea. Ingurumena zeurea da. Zeure apurtxoa egiten ari zara ingurumenaren alde? Informazio gehiago ingurumena.net eta 012 telefonoan.